bizitzak zutan Oinako korrika begiek itxita bum Pareta, hau ez da meta Bide osoa geratzen bazait Sua piztuko dut esan da nahi Sua piztu da, sua piztu da Sua piztu da nire barnean Sua piztu da, sua piztu da Sua piztu da nire barnean Zure barnetik doa Gaur ez zaitez izan zintzoa Zure barnetik Zure barnetik doa Gaur ez zaitez izan zintzoa Zure barnetik Denen ahotan denbora osoan Denen burutan bizitzak zutan Oinako korrika begiek itxita bum Pareta, hau ez da meta Bide osoa geratzen bazait Sua piztuko dut esan da nahi Sua piztu da, sua piztu da Sua piztu da nire barnean Sua piztu da, sua piztu da Sua piztu da nire barnean Zure barnetik doa Gaur ez zaitez izan zintzoa Zure barnetik Zure barnetik doa
osoan denen burutan bizotzak zutan oinako herrika begiak utzi eta bum pareta, hau ez da meta bide osoa geratzen bazait sua piztuko dut esan da nahi sua piztu da bizotzak zutan oinako herrika begiak utzi eta bum pareta, hau ez da meta bide osoa geratzen bazait sua piztuko dut esan da nahi sua piztu da
faktoriatik, eta gurekin, gaur daukagu Lastana proiektua, solasaldi bat eskainiko digut, apur bat orkesteko proiektuaren nondik norakoak, eta gero, zuzenen joko digut ere abesti bat, orduan, zitarriko hitza gaurkoa. Gurekin daukagu Sandra Vargas, Carla Velarde eta Jorge Larrakoetxea, dira Lastana proiektuko kideak, eta hasi aurretik gogoraraztea internet bidez ari garela zuzenean emititzen elkarrizketa hau, bai YouTubeen eta bai Twitch kanalean be bai. Orduan, pantailaren bestaldean edonork galderaren bat luzatu nahi badie gure hiru gonbidatuei, idaztea besterik ez dauka eta solasaldiaren amaieran helaraziko dizkiegu galdera hauek gure gonbidatuei. Besterik gabe hasiko gara solasaldiarekin eta zer baino honen hasiko gara zurekin, Sandra. Azu zara Lastana proiektuaren nolabait bultzatzailea, abiatu zen proiektua zure proiektu pertsonal batetik abiatzen den zerbait da hau. Azalduko dugu apur bat zer den Lastana eta nola sortzen den egitasmoa. Ni Sandra ditzen naiz, Sandra Cristina, horregatik bilatu nahi baduzue nire historia. Sandra Cristina bezala ikusiko duzue, Sandra Cris zen nire izen artistikoa, eta orain Lastana proiektuarekin nabil, eta izan ere bakarlaria naiz, baina nire musikariak oso garrantzitsuak dira proiektu honetan, ze ez dira bakarrik nire musikariak, baita lagunak ere bai. Orduan proiektu hau hasi dut aurten, eta oraindik bakarrik single bat atera dut, baina gutxi barroia horrekoa. Oso ondo. Zurekin batera aipatu duzu, badu dituzula lagunak eta musikariak, eta horien artean zu zaitugu. Carla, zuzara apur bat ere, proiektuari nolabait tokikotasun ematen dira, zu amurriokoa zara. Igual, Carla sartzen dugu zu nola batu zinen proiektu honetara, nola egin zenuen bat Sandrarekin? Nik Sandra unibertsitatean ezagutu nuen, biak gara psikologia ikasleak, eta, zuzenean ikusi geneukala hor feeling musikala, eta era oso similar batean ulertzen genuela nola izan beharko litzateke badibidez musika heziketa, eta, geneukan hor pixka ideia antzekoa, eta, azaldu zenean oportunitatea berarekin jotzeko, zuzenean egin genuen. Ez dakit. Argitu behar dugu biok ikasi dugula kontserbatorioan, berak Bilboko kontserbatorioan eta nik Barakaldoko kontserbatorioan, eta klaro, heziketa hortik abiatuta pentsamendu batzuk sortzen dira, eta, komunean ditugu. Biak ikasi dugu hori arlo klasikoa, eta hori da musika egiteko oinarri oso ona, oso polita eta oso garrantzitsua. Baina, ikasketa horiek amaitzean, biak adostu dugu zeo zer berria egitea, dakizkigun gauzekin, eta aurrera. Klasikotasun horretatik abiatuta, beste zeo zer egitea. Zuk biolina jotzen duzu, ze beste instrumentu ditu, edo ze beste osagai dira Lastanaren proiektuaren parte? Sandrak ahotsa jartzen du, garrantzitsuena da hori. Nik biolina eta gero piano ikasketa txiki batzuk ere dituen, eta hemen daukagun Jorge, George. Bera gabil gitarrarekin eta gero bai akustikoki jotzen ez dugunean, sintetizadoreak eta jostailutsu guztiak, tramakulu guztiak berak eramaten ditu. Igual aurkezten dugu zuen pizkate Jorgeren burua bai, zuen hirugarren taldekidea eta okerren nago, mexikarra da jatorriz. Nola batu zen Jorge? Jorge parte zitzeriko dugu gubion artean, Euskara ikasteko prozesuan dabil eta bendik ezin da hausartu, baina horrekoan igual ja berak itzeriko dugu, eta konteksto gara dugu, Carla eta ni joaten gara folk musika kanpaleku batera, eta George da gure lagun baten bikotea.
eta hortik ezagutu genuen elkar, eta, magia sortu zen. Gainera, nik uste promo batetik abiatu zela da, esan genion, Jorge, izan nahi duzu gure DJ-a, eta berak esan zu, eta zer egin behar dut DJ izan da, bakarrik play emon hor pistari ala zer. Eta gero hasi genuen pizkat lan elkarrekin egiten, eta ikusi genuen da fenomeno bat, eta jotzen duela gitarra, eta egiten duela, lo que se leche, osea, super ondo, baina abiatu zen pizkat txantxa bategatik. Oso ondo, ibilbide laburra du oraindik proiektuak, esan behar duzu ez, aurten sortutako zerbait dela, lastana bere gaur egungo orain daukan forma. Bideo laburra, baina oparoa egin nubez, Durangoko abesti feministen 5. edizioan egon zineten, lehiaketa horretan parte hartu zenuten, eta irabazi ere, saria eskuratu zenuten. Ez da lehenengo aldia, aukertu nago Sandra parte hartzen duzuna lehiaketa horretan. Igual, kontatzen dugu apur bat, nolako izan da lehiaketan parte hartzaren esperientzia, aurreko edizioekin ere alderatuta zer reukidu honek, eta zer suposatu duen zuentzako irabazi izan. Bai, aurten zen 3. aldia, lastana bizela, lehenengo aldia, baina nire 3. aldia zen, orduan, jendea ezagutzen nuen, leku aldatu dute, baina lekuarekin manuen ja esperientzia, eta oso gauza polita da, batez ere emakumeak daude, egia da aurten eta pasan urtean ja ere gizon batzuk animatu zirela, baina oso polita da, azkenean ezagutzen duzu musikari berri batzuk, eta abesti originalak ezagutzen duzu ere, eta nik uste dut oso polita dela esperientzia, eta ja finalera iristea da opari bat, ze 3 urtetan ailegatu naiz finalera, eta ja orain ere irabaztea izan da bomba. Ez dakit, karnarekin zen lehenen urtea, zen otokian, ez dakit zer esan nahi bat. Ni egon naiz pasaden beste 2 urtetan egon naiz hor publikoan, eta nik uste dut ekintza polita dela, batez ere komunitate asko sortzen dela, eta polita dela ikustea euskal artistak ateratzen dituzten proiektu originalak, eta beti dago ondo gauza horiek ezagutzea. Baina nik uste lastana bezala aurkeztea izan dela seinalea. Aurten irabazi badugu izan da horregatik nik uste. Oso ondo. Aurkeztu zenuten bertan, zua abestia, hori da publiko egin duzuen lehenengo abestia. Igual kontatzen dugu zuen apur bat, abesti horretan zer transmititu nahi izan duzuen, bai mezuarekin, eta entzuleek, oraindik abestia ezagutzen ez duten entzulek, zer aurkituko dute? Ez bakarrik mesua, baizik eta ze estilo zer da aurkituko duten zua abestiarekin? Argitzeko, ez du irabazi zu abestiarekin, ze beste 2 abesti eraman genituen, orduan, ikusteko horrego abestiak direla. Honak ez dakit, baina bereziak dira. Eta, horrez aparte, zua kaleratu dugu ja, plataforma guztietan dago, eta doa pasioari buruz pizka bat, azkenean zua da hori pasioa, eta pasioa egiten duzunarekin, eta zure buruarekin, eta hori, transmititu nahi nuen mesua zen egin nahi duzuna, ze beti besteok hitz egingo dute, ondo egiten baduzu, txartu egiten baduzu, egiten baduzu ez nahi duzun zerbait, edo berdin du, besteok beti hitz egingo dute, eta horregatik abesti honekin hori transmititu nahi nuen, egin nahi duzuna, eta disfrutatu, eta pasioarekin egin, eta agusto geratu. Esan duzu hor beste 2 abesti ere daudela hor tintontzian ateratzeko zain. Zer nolako garrantzia daukate hitzek lastana proiektuaren abestietan? Galdera ona, sari hau irabazita ikusten da, nik uste dut nire hitzak ez bakarrik musika ere garrantzitsua dela, eta mezu garrantzitsuak nik uste dut transmititzen ditu dela. Edo saiatzen naiz, behintzat. Eta gero bai,
euskarazko proiektua izan da, bada beste modu bat, mezu garrantzitsu horiek beste hizkuntza gutxitu batean, esan genezake ez, transmititzea, eta hizkuntza hau ulertzen duten pertsonentzat edo ulertzen ez duten pertsonentzat ikuste dute entzuteko proiektu polita dela, eta nahiz eta ulertu edo ez ulertu zehose transmititzen dugula, ezta? Musikarekin bai, gainera estilo pekuliar da, esan ez dakero kasula, nik uste bai berezia eta oso eklektikoa eta toki askotatik hartzen ditu soinuak eta superpolita da berarekin lan egitea egia zen. Bueno, esan dugu, mezua eta euskara badirela, ez, lastanako osagai garrantzitsu bi, baina, bueno, horretaz aparte ere, eta hemen bai Jorge eta bai Zukarra sartzenen zarete, ez, musikak ere badaukala nolabaiteko garrantzia, zuen estilo apur bat ez, estilo desberdinen fusio bat da, nola sortzen da lastanaren abestia, zin da sorkuntza prozesua, zin da lehenengo harria eta nola zoaztere egitzen abesti bakoitza? Bueno, bai, bakarriaria nahi zenez, nik egiten dut ia guztia gerozten horien ez, baina etxean daukat home studio bat, orduan bertan ekoizten dut, konservatorioa amaitu eta gero hasi nintzen ekoizpen musikala ikasten, eta urte bat ez egon nintzen ikasten. Eta hori orain nire etxean, nire logelan, daukat home studio bat, eta hor nire gauzatxoak egiten ditut. Eta, lehenengo pausuan ikusten dut dela gitarra hartzea, zen nik konposatzen dut gitarrarekin, nahiz eta beste instrumentu asko jo. Eta gitarrarekin saiatzen naiz igual akorde batzuk lotzen, gero letra agertzen da, baina normalean hasten naiz musikarekin eta gero egiten dizkiot hitzak, baina, alderoz ere gertatzen zait, igual letra lehenengo eta gero ja musikatu, baina pertsonalki zailagoa iruditzen zait musika sortzea letra eta gero. Eta, gure partetik Sandrak jartzen du hori lehenengo harria eta etortzen da ideia batekin. Eta, gu normalean gure reakzioa beti izaten da, increíble. Eta gero, bakoitzak jartzen dio, ez dakit, detailetxo batzuk, ez? Zer ikuste dut bakoitzak dakiela pixka bat nola uztartu bere instrumentua eta nola atera probetxua, hobeto eta igual, Sandrak ez du pentsatu toki hor txiki batean sartu altzela violina edo sintetizadorea edo ez dakit zer, eta igual guk gehitzen dizkiogu hori tokezito horiek eta azkenean geratzen da gauza nahiko kompletua eta hortik abiatzen gara. Epe bat grabatzen zaudete edo gutxienez? Grabatuta dago. Grabatuta duzu ez, prozesua ja bukatuta dago. Zer horrelatu bat diguzue, hor baude, esan duzu daudela hor bi abesti oraindik ateratzek edo denak oraindik sorpresatxo batzuk ere prestatu izkiguzu, ez? Bai, izkabat bai. Nolako izan da prozesua? Nik abestiak banituen, maketak banituen ja prest, orduan lastana proiektua aurrera eramateko nik uste nuen garrantzitsua zela ja profesionalki pausu bat ematea eta ja Sandra Kris izaten ustea. Eta horregatik joan nintzen estudio profesional batera, orduan nire maketak gero grabatu nituen gaua estudioan eta hori udan izan zen eta superondo hartu genituen egun edo. Eta hor egon ginen sartuta hor estudioan bakarrik atera gabe eta hor egon ginen grabatzen, abesti berriak ere sortu dituen hor bertan, SP horrelakoak, baina ja aterako direnak. Eta bai, grabatu genituen 5 abesti izango dira, eta singleak ateratzen joango gara, baina hor daukagu ja egiteko zuzenekoak baditugu beste abesti batzuk, eta hori, ez dakit, zer gehiago. Bai, niretan egon nintzen, egia da, Jorge horrendik ez zegoela proiektuan sartuta, horrendik ez genuen ideia hori izan.
baina bai, bertan egon ginen biak 10 egun sartuta hor burbuila batean, eta gainera tokia garrantzitsua da, ze oso toki polita da, gaua estudioa, eta inspirazioa bakarrik dator, bakarrik tokiarentik, ez da. Eta bueno, prozesua hori izan zen, lehenengo eman genio pixkat buelta egin da zegoenari, gero ideia berriak plazaratzen hasi ziren, bai gure partetik, baita beraien partetik bai. Eta bueno, eta gero esan zen, grabatzea algenuen guztia, naiz eta gero agian gauza batzuk alboratu, baina bueno, hor botatzea inspirazio guztia eta idea guztia, eta azkenean, pues, nik uste dut oso pozik gaudela EP-arekin, eta bai, emozioak daukagu hor sekretua gordetan, eta bueno. Denbora asko da, sekretua gordetzeko, gainera. Nola joan mazeret orain, single hauek argitaratzen, ze aurre ikusten duzuen, noiz argitaratuko duzuen lana guztiz? Nire asmoa da, EP osoa, kaleratzea urte amaitu baino lehen, ze gustatu litzaidake ja, mesedez niri oso luzea egiten ari zait prozesua. Nik entzuten dut nire etxean, eta esaten dut mesedez. Eta, bueno, izan ere, Domekan grabatuko dugu horrengo bideoklipa. Orduan, horrengo zingela laster kaleratuko dugu, maiatza alde. Eta, bueno, hori, urte amaitu baino lehen, EPA kaleratu nahi du. Ezakit... Bueno. Bideoklip grabatzen dizaiten, horrekin izatea horrekin grabatuko zuen? Grabatuko dugu horrengo bideoklipa Pletina Films taldearekin. Zua bideoklipa grabatu genuen gaua estudiarekin, bai, Iker Villarekin, berare eta Julen de la Sernarekin, noski. Eta hori, Iker Villa da laguna, nire egon naiz ETV-ko gaua saioan, eta hori ezagutu ginen Ikeretani, nahiz da biok izatea barakatukoak. Eta orduan gaua estudian egin genuen EPA, eta gero gaua estudiarekin grabatu genuen ere bideoklipa Ikerrekin eta Julen de la Sernarekin, eta orain Pletina Filmsekin frogatuko dugu, zelan. Esperientzia daukan eska honek ezera tokietan, Baiz eta gero igual bizkatu urduri jarri edo iruditzea hori proiektu berria dela eta hasieratik gabiltzala, dauka esperientzia ja, telebistan egonda, eszenatokietan, nahiko jorratuta da. Eta gero, Jorge eta biok ari gara hor, agera harrapatzen dugun. Eta esperientzia horretatik, zuzenekoak, noizko hor ikuste dituzue, prestatuko zenutela, buruan izango duzuela zerbait, sorpresan eman du bai zuzenekoetanako, zer aurreratu aldi guzuen zaldi hoi? Izan ditugu ja pare bat pijama elkarrekin ideiak ateratzeko eta zuzenekoak prestatzeko, eta data batzuk ditugu ja lotuta kontzertuak jotzeko, zantzuk dakizkizu betu. Urrengo astean, apirilako 21, daukagu Loraldian, Deuston, gure lehenengo kontzertua. Hau da, claro. Hemen egingo du akustikoa, urrengo astean hori Loraldia, ere daukagu ekainean, ekainaren 24an Bilborroken joko dugu, eta uztailaren 9an Barakaldon joko dugu etxean. Ondo. Aprobetxatuko dut egiteko llamamiento aiaraldean, jo nahi dugu, bale? Ez dakit nari dago kion, baina mesedez, gonbidatuz, eta ki hau da zoragarria. Apuntatu dago kontaktua eta deituko zituz. Eskerrik asko, txaroten emango gara. Igual, zuzenekora pasa horretik, okurritu zituen galdera bat, agian hasieran bota behar nuena, baina zergatik lastana. Galdera hau, A ber, hori, ni izan dara Kris nintzen. Eta banekien izena artistiko berri bat sortu nahi nuela proiektua plazaratzeko. Orduan, pentsatzen egon nintzen, zenbait aukera nituen, eta, nik nahi nuen bi izen bezala, ezta? Sandra Kristina ditzen naiz, izen bat, bi izenekin.
Orduan, hortzi bueltak ematen egon nintzen, eta egun batean, geunden baskartzen nirenarekin, eta nik ez dakit zer eskatu nuen, mahaien ez dakit gatza edo aurra ez dakit. Eta nire emak esan zuen, ai, lastana, eta nik esan duen, badago. Osea, argia ikusi nuen, eta esan nuen, ja, badago, Hannah Montana bezala, lastana. Eta ja, lastana geratu da. Oso ondo. Ez dakit beste galderari daukagun pantaiaren bestaldean. Bale, besterik gabe, mila Eskerrik asko zuei. Sandra, Carla eta Jorgeri. Eta ezintezte eskapatu, zuen txanda da. Entzungo dugu zua abestia zuzenean, lehenengo aldiz. Akustik versioan. Eta akustikoan. Eta, gehiago nahi duena, badaki. Zuzenekoen datak hortze daude, eta... Bestela, sare sozialetan, lastana.lastana. Eta aurkia aterako dira abesti berriak, orduan, ongo gara zuen albisteen zain. Mila esker. Zuei. Eta honek dauka pantalla jodituta. Mugitu iezadazu kamera hau. Saiatu enkuadratzen, egingo gozo ciegas. Saiatu enkuadratzen. Baina nola enkuadratuko dut? Behiratzen? Bai. Ez duzu begiratuko, ez doa, ez horrek. Egon zein dut. Suwa
nork izan nuena benetako